ertzan, ertzainak. Bueno, nik uste dut zaila izango zala arekondo ulertzia zer izan zan. Bueno, ba, izan zan, ba, haustura bat, ez da, gian euskal musikaren panorama. Ba, haustura bat izan zan gizartean, transizio garaiak eta pasata, demokrazia estrenatu beharria, izan ginen agian lehen belaunaldia, ba, zensurarik gabe eta produzituari izan zuena, praktikamente. Ja. Eta, bueno, ba, tokatu zitzaigun momentu oso berezi eta jakin bat bizitzea. Eta horrek ekarri zuen, ba, bueno, estetika berriak eta hainbat kontu. Eta, bueno, gu saiatu ginen, ba, bueno, gure bidea egiten, gure barruan esan behar genuen ataratzen. Eta, bueno, euki genuen suerte zoritxarra edo zoriona, ba, garai hartan, ba, gaztediak, bueno, ba, gurekin bat eta, bueno, apur bat, ez dakit oso gaztedi koesionatu, ba, izan zala garai hartan, gaztediak anera arazo berezi propio asko zeukan la garai hartan, eta, bueno, nun baite bihurtu ginen geu eta gure garaiko beste talde asko bere bai, ba, ba, gaztedi horren bozera maile edo horrelako zerbait. Eta horri esker asko disfrutatu genuen musikarekin, kontzertuak egiten, eta ganera, bueno, ba, saiatu ginen, al genuen moduan, ba, barruan esateko genuena, ba, plazaratzen eta ez dakit, barruak askatzen.